sekretuen bat talok ikusten desuna zuk azken aldin igual ez tala inondo egiten da esatezu, hau inbiar da, nire amona esatezu, arrotu inbiar dula, fina inbiar eta arrotu inbiar dula ez da. Bai, hori ez dakit, guk egiten duguna da, produksino guztia egiten dugunez, ba, hartoa guk aukeratzen dugu zein dan. Vale. Ordo ma, bueno, jente askok, ba, hori, ez da, produktua ona bada, produktua ondo urtetzen da, ben? Claro, osea, lehen gaia izan behar dik ona, garantzitsua, ez da? Arrisko errotetan eiokoa, eta bueno, ez dauka nobedade handirik. Taloa zenbat eta finago danentzat hobe. Bai, ez da, errezago, iteko, errezago, erretzeko, eta gero jateko, xamurrago. Vale. Eta adibidez, talo horreik, bakiz beti ura epela botatzen, zai, urberua, epela, nolako zehazu? Bueno, epela, zenbat, epela. Eta, bai, zenbat eta beroago asko zer errezago iten da horrean. Irina hobeto hartzen du bai, ura, ez da? Asko hobeto hartzen da, bai. Eta ez dauka, besterik egu zeliako entzat egiten dugu, Arturu naura eta gatza, besterik ez. Ona, bai? Ona. Gatza, zema botatzen zaio, begira botatzen jozu edo? Bueno, bai, begira, gitxe gora, bera, vale. Bueno, azkenean zer gertatzen da, taloa jaten badozu igual soso zamarrengo da, baina, klaro, azkenean beti, irugi arragaz, edo txori zoagaz edo jaten dozunez, ba, bueno. Zein da rakazta gehiena gana, irugi arra, txistorra, txokolatekin. Jo, ba, hasieran txorizoagaz izan dezan. Gu Bizkaian ibilten gara gehien bat, bueno, Naparroan eta Gipuzkoan txistorra erabiltzen da gehien, baina Bizkaia aldean gehien erabiltzen dana da txorizoa. Txorizoa. Baina hori irugiarra eta gero eta gehiago saltzen da, eh? Bai, eh? Bai, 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 bai. Irugiarra eta ni hori, aitona bat egin galdetu nion, da uste behin menudetan izan detela, baina beti sartu zin, porque nik esaten nion, jo, talua, zeona da, irugiarra, zeona. Eta arek esaten zuen, ni nahi txokolatia na. Bai, eh? Eta laro gaita pik urte eskan, maseatik, garai baten, txokolatia etxea beratzen bakarri jatezan, bai, igual behaiek aukeraik ez jateko, eta esaten zuen, txokolatena asko gustatzen zaiola. Bai, bai. Baina txokolatia ere hona izan bihardik. Ez da? Claro. Bueno,